Datorren ekainaren 28 zortzigarren urtez jarraian, Biziraun elkarteak suizidioarekin erlazionatutako uda ikastaro berri bat antolatu du. Ohiko den moduan, hezkuntza, osasuna eta dolua presente egongo dira, eta horretarako gai hauetan aditu diren pertsona ezberdinak izango ditugu. Besteak beste, Jon García Ormaza, Gurutze Ilazasoro, Jesus Lucas, eta adibidez aurten sartu izan dugu komunikabideen garrantzia suizidioaren inguruan, eta honetarako beste edizioren batean parte hartu duen Gabriel González kazetaria ere berton izango dugu. Doluari dagokionez, hemen bi ponentzi izango ditugu eta mahai inguru bat, lehendabiziko ponentzia dolu orokorraren inguruan joango da, eta kasu honetan Carmen Amezuak parte hartuko du, eta suizidioarekin erlazionatutako doluarentzat parte hartuko duten hizlariak izango dira Bizirauneko presidenta den Eba Bilbao, eta bertoko psikologa eta Bizirauneko kide den Iratxe Etxenike psikologa. Mahai inguru bat ere presente egongo da, eta hemen parte hartuko dute suizidio bidez norbait galdu dutenak, edota suizidio saiakerak egin dituztenak, guztiak kasu honetan emakumeak izango dira, eta gure iritziz behintzat animatzen zaituztegu uda ikastaro honetan berriro ere parte hartzera, guztiona den edo gizarte osoarena den arazo bati aurre egiteko edo gutxienekan sentsibilizazio prozesu horretan aurrera egin dezagun.